gaurkoan, Ernai eta Aitzina Gaztantolakundeko kideok, Bulkada Berriak garaia da dinamoeta aurkeztu dugu. Izan ere, datorren urtean, 2019an, jarrai sortu zenetik, 40 urte igaro dira. Uretzen dugu, egun bizi dugun testu inguruan, Euskal Herriak Bulkada Berrien beharra duela, eta hori dela eta dinamika aurrera abiatu dugu Bulkada Berrien garaia da lemapean. Bulkada berrietaz ari garenean, hitz egiten ari gara bultzada, indar, auspotze berrietaz, orokorrean Euskal Herrian borrokatzeko indar berrien eta aize freskoaz hitz egiten. Eta Euskal Herriko gazteok abiarazi dugun dinamika honen baitan, hiru karril bereizten ditugu. Lehenik, herri-zerri auzo-auzo eta maila lokaletan, belaunaldien arteko transferentzia eta lanketa hori abiarazteko borroka ezberdinak eta lanketa ezberdinak abiaraztea, borrokarako espazio berriak sortuz eta bar. Bigarrenik, 40 urte hauetan egon diren borroka eta bizipen ezberdinen memoria jasoko duen liburu baten sorreran gabiltza, eta azkenik apirilean aurrera emango dugun gazte topagune batean lanean ari gara. Beti dira Bulkada Berrien garaiak, baino gaur egun orain inoiz baino gehiago eta konbentzimendu osoz diogu badela orain garaia Bulkada Berrien garaia izateko. Eta hortaz, Bulkada Berrien garai horien protagonista Euskal Gazteria izatea nahi dugu, eta hortaz, gonbita luzatzen diogu Euskal Gazteriari egongo diren ekimen eta borroka ezberdinetan parte hartzera. Eta besterik gabe, kalean ikusiko dugu elkarri.